71. Udabarri sari nagusia jokatu da gaur urtero legez Zornotzan, eta irteera lerroan 12 talde izan ditugu. Kulturreko bakarra Movistar, Continental profesional mailako bakarra Caja Rural eta Continental mailakoak 10. Horien artean izan da Murias taldea Euskal Herrian jokatu duen bigarren lasterketan, talde burumuduan, hasiera batean Egoitz Gartzia izango zela zirudien, baina berak hasi aurretik aitortu ez digunez, iragan aste txarra igaro du, eta beste gizon batzuen aldeko apustu egin behar izan du Jon Odriozolak. Partairen artean Skydive Dubai, Paco Manceboren taldea, Baneston aritutako txirrindularia, gaur protagonista izan dugu Zornotzako lasterketan. Baina jaun eta jabe Movistar izan da. Hor ikusten duzue Giovanni Visconti 2012ko garailea, eta irudioetan gaurko izar nagusia Jose Errada. Beñat Intxausti eta Gorka Izagirre izan dira bestera lerroan, baita Igor Anton ere Euskal Herriko itzulian aritu dira gaur atera diren 6 txirrindulari, eta hori igarri eginda. Entzun ditzagun txirrindularien adierazpenak. Eta bueno, astea izan da nahiko gogorra, baina bueno, bukatzeko lasterketa honekin ea ateratzen zaigun zeo zer polita. Iaz Gorkarekin bigarren izan zineten, oindala 2 urte Intxausti laugarren, ez dakit gaur zuen aposta zein izango da? Bueno, ikusiko dugu, azkenean hor dago Visconti ere irabazi zuen, orain dela uste du 2 urte. Eta bueno, taldea ondo dago, baina ikusi behar da jendea guri begiratzen egongo dela, eta azkenean mugimenduak posiblea dena kontrolpean eukitzea, ez da errez izango. Normalean lasterketa mugikorra izango da, eta bueno, ausarte jokatu behar du. Argi dago, ez ziren pasan urtien behin garaipena lortute, aurton asmo gardineaz gatozela, eta bueno, gogoak topera, taldea kondizio honetan, eta guretzak oso egun berezia da, eta euneko una mongo. Caja Rural eta Movistarren arteko borroka espero, Bai, gutxi gora era pasan urteko gioi bardinegaz urtengo dugu, eta bueno, ikusiko dugu Movistarre ze jarrera hartzen da den irteeratik, eta horren arabera hurbiletik zainduko dugu. Bueno, urte guzti egon karrera hau ona ondo torteko, prestatzen da. Eta bueno, azkenengo momentuen erdi oingo gazte bi gaixori honetzen, pixkate ondino estean haul sentitu nintzen, baina, bueno, ni hermana horrien pentsat behin atxopena, bai Manuel Estevez, Mikel Bizkarra baduz, beste alternatiba batzupe bai. Lasterketa espero zu, Caja Rural da Movistarren arteko borroka? Bai, azkenean eure diek talde bin jartzuenak, Bueno, guk lehenengotik eta behin eskapadan bat sartu bide, bai maiota erakusteko eta presentzia horren eukitzeko, baina, bueno, Europen ikuste saiatuko dela baten bat sartzen, atzetik egun guztian ez tiratzeko, Bai, Euskal Herri itzulize egin da gero, ritmo honaz gatoz eta horre hau benga bizen bintzet. Zein da zuen apostu, Pello edo Carlos Barbero agian? Bize bizko eta talde txiki bat eltzen bize eukileik ez aukerak, eta importantia da nintzen talde txortan aurrien eltzen dien horrekin batera eltzia. Llego decente, ¿no? A los equipos continentales el problema que tenemos es que no podemos fijarnos en un objetivo y tenemos que estar siempre en unas condiciones buenas para poder disfrutar cada carrera que vayamos. Se espera una lucha entre Movistar y Caja Rural, pero me imagino que queréis aprovechar ese marcaje entre ellos para buscar la victoria. Sí, eso queremos, ¿no? Intentar aprovechar, pues bueno, se estarán vigilando entre ellos. También es verdad que viene gente del País Vasco y bueno, quizás vengan con un puntito más y será duro seguirlo, ¿no? Pero bueno, intentaremos sorprenderlos. Eta lasterketa hasi aurretik, aurreko ekitaldiko irabazlearentzat kuadroa opari iaz Pello Bilbao. Foluko txirrindulariak irabazi zuen, Caja Ruraleko txirrindulariak, profesionaletako bere lehen garaipena, eta ondoren, bederatzi terrietan, eman zaio hasiera aurtengo Udabarri
sari nagusiari. Aipatu dugu moduan, irtera lerroan 12 talde eta orotara 93 txirrindulari. Honamen irtera neutralizatua, tropel buruan Iazko Garailea, Pello Bilbao taldekidez lagunduta. Euskal Herriko itzulian aritu da Pello Bilbao, ondo aritu da taldea bezalaxe, eta honen bestez eman zaio hasiera klasikoari. Eta hasieratik borroka izan dugu nagusi. 171 kilometro terri egin behar izan dituzte txirrindulariek, eta bidean 3 aldiz ekin behar izan diote muniketa gainari. Azken kilometrotan ekin diote, eta hortxe erabaki da aurtengo ekitaldia. Eta ipatu bezala, hasi eta berehala zalaparta tropel buruan. Berehala eginda eguneko iesaldia, eta iesaldi hortan 18 txirrindulari sartu dira. Ia talde guztiek sartu dute ordezkariren bat, eta tropelaren baimenarekin aldea handitzea lortu dute, tartea egin dute, eta beraien artean jokatu da aurtengo garailea. Hortxe izan dira, iesaldi honetan, Carlos Barbero, Fabrizio Ferrari, Pablo Torres, Samuel Magallanes, Marc Soler eta Jose Herrera Movistarrekoak, David de la Fuente, Efapelekoa, Diego Milán, César Fonte, Paco Mancebo, Muriaseko Imanol Estevez eta Egoitz García, Gustavo César Veloso, Óscar González, Salunov, Juan Pérez eta Alejandro Márquez. Movistarrek bi gizon sartu dituenez, atzean lasai hartu du eguna gaur Jose Luis Jaimerenak zuzendu duen taldeak, eta honen bestez 18 ieslariek tartea egitea lortu dute. Ondo ere, hasiera honetan Jon Odriozalaren Murias taldea, Imanol Estevez eta Egoitz García iesaldian sartuta. Atzean berriz Partizan taldea, ez du txirrindularirik sartu aurrean, eta honen bestez iesaldia zapusten saiatu da, baina ez du bere helburua lortu. Apurka aldea handitzen joan da, 23. kilometroan Lemoan minutu bateko aldea izan dute aurrekoek, eta 6 minutuko aldea izatera ere iritsi dira 18 txirrindulariak. Ibilbidean lehen zatia laua izan dute ziklistek, eta eguneko zailtasunak azken 50 kilometrotan iritsi zaizkie. Hona hemen, Beñat Intxausti, Gorka Izagirre eta Jonathan Castroviejo, hirurak Euskal Herriko itzulian izan ditugu, eta maila ona eman dute. Iaz Gorka Izagirre bigarren sailkatu zen, Udabarriko sari nagusian Garikoiz Bravo, taldekide hoiekin, Efapeleko taldekide hoiekin hitz egiten, eta bien bitartean bidea eginez 18 txirrindulariak. Azken hau Diego Milán da, Dominikar Errepublikako txapelduna Espainiarra berez, baina han bizita dagoeneko hango naziotasuna dauka, eta Dominikar Errepublikako txapelduna dugu Jonathan Castroviejo lanean, momenturen batean dudadaren bat ere izan da aurrean tiratzeko edo ez, azkenean lanean jarrutea erabaki dute, eta hor izan dugu Imanol Estevez, Muriaseko txirrindularia, Jose Herrera, Marc Soler, David de la Fuente, Diego Milán, Fabrizio Ferrari, Salunov eta Carlos Barbero. Azken txirrindulari hau Salunov duzue, Locos Fins taldeko errusiarra, benetan lasterketa bikaina egin du errusiarrak. Movistar talderen aurka aritu da errusiarra. Eta hementxe Paco Mancebo, Skydive Dubai taldeko txirrindulari haure aurrean ibili da egun osoan zehar, eta podiumetik gertu ibili da Espainiarra. Mundiketara bidean jadanik lehen igora buruzera, 120 kilometroan
Arrian dipasa eta Oromino bideran, eta hortxe dituzue Egoitz Garzia Muniketako lehen maldetan lanean jarri du Odriozolak, baina gero ezin izan dio erritmoari eutsi eta atzean geratu da Egoitz Garzia. Berak aitortu digu moduan, gaixorik ibili da aurreko astean, eta ezin izan du bere maila eman gaurko lasterketan. Lehen igoera honetan astindu du lasterketa. Movistarrek lehenik Xalunov errusiarra saiatu da, aitaren batean eta ziztu bizian bere bila atera da Mark Zule, bere atzetik Jose Arrada, eta lasterketa buruan seikote bat osatu da. Honamen Xalunov, bere atzetik Mark Zule, iaz Lizarten afizionatutan aritu zen Kataluniarra hauxe du lehen urtea profesionaletan, 21 urteko Kataluniarrak, bien bitartean lanean jardundu lasterketa buruan Xalunovek, 23 urte ditu errusiarrak, eta hortxe sartzen saiatu da Egoitz Garzia, baina azkenean ezin izan dio eutsi erritmo bizi horri. Esan dugu Xalunov 23 urteko errusiarra dela, aurten 12. sailkatu da Errioxako itzulian eta 17. Miguel Indurain sari nagusian. 2012an Errioxako itzuliare irabazi zuen Xalunoven. Benetan lasterketa bikaina burutu du Loko Spins taldeko txirrindulariak. Muniketan gora lehen pasaeran, atzean Mark Zule eta Jose Arrada, eta une horretan batu zaizkie Imanol Estebez Muriaseko txirrindularia eta Pablo Torres Burgos BHko ziklista. 4 minutu eta 25 segundoko aldea zeukaten tropelarekiko boskote honek, eta boskote honi azkenean Fonte gehitu zaie. Lehen igoeran, Muniketa gainetik Soler pasada, lehen postuan bigarren Jose Arrada eta hirugarren Imanol Estebez. Honamen Fonte, Muniketa gainetik igarotzelako orduan, eta pankartapetik pasa bezen laster, bat egin du lasterketa buruarekin. Hone bestez, seikotea osatu da buruan. 4 minutu eta 25 segunduko aldea, eta lanean jarri du Jose Arradak Mark Zule, gaur mendiko sailkapena irabazi duen txirrindularia. 21 urteko Kataluniarra Lizarten aditu da afizionatutan, aurten du lehen urtea profesionaletan, eta benetan lasterketa ona egin du Mark Zulek. Aurten posturik onena Kataluniako boltan lortu du, laugarren sailkatu zen 6. etapan, Zerberan hasi eta Portaventuran amaitu zen etapan. Atzean, tropelean lanean Caja Rural. Lasterketa buruan bi mobilizar zeudela ikusita, Eugenio Goikoetxeak lanean jarri du bere taldea, saiatu da iesaldia bertan bera uzten, baina ez du bere helburua lortu. Horri ibili dira lanean Amez Txurruka, Omar Fraile, baita Pello Bilbao ere, baina ezin izan dute iesaldia zapustu. Fonte lasterketa burutik atzean geratzen Muniketan gora, bigarren igoeran, eta bigarren igoeran hautsi da burua, Movistarrek hautsi du taldetxoa, eta azken igoeran Jose Arradak jo du erasoa. Mark Zulek ezin izan du bere taldekidearen erritmoa jarraitu, bai ordea Eugeni Xalunovek. Bi Movistar Loko Spins errusiarraren aurka. Igoera benetan ona egin du Jose Arradak, Euskal Herriko itzulian lehen egunean eroriko izan zuen Bilboko etapan, eta asko sufritu du
aurtengo itzuliko ekitaldian atzo etzen atera Erroiupekoan eta gaur bikain aritu da Espainiarra, Caja Ruralen aritutako txirrindularia. Jose Errada bi anaietan zaharrena, bestea Jesus da, gaztea. Hau Jose Igotzaile Petua da, bestea hobeto moldatzen da Erroiupekotan etorkitzen handiko txirrindularia. Eta benetan lasterketa oso agindu Jose Errada. Moniketan gora, hirukotea, eta jende zabatu da azken maldetan. Bigarren pasaera duzu hau, eta Mark Zule pasada. Lehena pankartapetik, bigarren Errada, eta hirugarren Salunov tropela 3 minutu eta 50 segundora igaro da bertatik. Beraz, argi zegoen garaipena aurrean zegoela, eta talde lana ondo egin du Jose Luis Jaimerenaren Movistarrek. Atzean Omar Fraile tiraka aldea murriztu nahian, berarekin lanean Amaiz Txurruka ondo aritu da Omar Fraile aurten euskarazko itzulian mendiko sailkapena irabazita. Orain Txurrukarentzat txanda, eta Eugenio Goikotxaren taldeak aurretik Carlos Barbero zeukan arren lanean aritzea erabaki du. Hau bazuen iesaldia bertan bera usteko. Betikolez lan eskerga eta aparta egin du Amaiz Txurrukak, Etxebarriakoak, muniketan gora, eta hirugarren pasera honetan Jose Erradak lasterketa buruan atzean utzi ditu Mark Zule eta Salunov. Lehenik Mark Zule geratu da atzean, eta gero Salunov. Bien bitartean atzean Lasai, Gorka Izagirre eta Beñat Intxausti. Iaz laugarren sailkatu zen Beñat Intxausti, eta hemen iazko garailea Pello Bilbao. Buruan berriz, bakarrik Jose Errada, 34 segundora Salunov Errusiarra, eta minutu 25 Soler eta atzerago Mancebo eta Barberoren taldea jaitsieran. Carlos Barberoren taldeak bat egin du Mark Zulerrekin, eta beren artean jokatu da 3. postua. Tropela Moniketa ganetik igarotzen 4 minutura, eta Zornotzara bidean honen bestez lautadan Jose Errada. Gainetik elmugera 4 kilometro besterik ez, jadanik euba igarotzen Jose Errada. Gertu zeukan garaipena atzetik zetorren Salunov 35 segundora, eta ondo eutsi dio alde horri Movistarreko txirrindulariak. Bakarkako lan ona egin du Erradak, atzetik jazarpen lan eginez Salunov, baina Errusiarrak ezin izan du batekin Erradarekin. Onamen Eugeni Salunov, benetan lasterketa bikaina egin du Errusiarrak. Saiatu da bat egiten, baina ezin izan du Errada harrapatu. 3 kilometro elmugarako, eta eskura zeukan garaipena Jose Erradak, eta honela Movistarrekoa bakarrik sartu da Zornotzako helmugan. Langile fina da Jose Errada, ez ditu aukera asko izaten garaipenak dastatzeko, gaur aukera izan, eta ondo baliatu du Erradak azken kilometroetan, eta honen bestez helmugan garaipena Jose Erradarentzat. Hemen iristeko unea 29 segundora sartu da bigarren tokian Salunov, bikain Errusiarra,
Eta 2 minutu eta 35 segundora Carlos Barbero Caja Ruraleko txirrindularia sartu da. Euskadi Fundazioko txirrindulari ohia laugarren Mancebo izan da eta bosgarren Cesar Fonte. Mark Sule, iesean aritu den beste Movistarreko txirrindularia 2 minutu eta 42 segundora zailkatu da 6. tokian. Eta tropela 4 minutura iritsi da eta buruan Sergei Shilov errusiarra izan dugu. Bueno, a correr, pero estaba claro que los 8 del equipo que salíamos teníamos opciones de victoria. Y sí, se ha ido un corte grande, me he metido y desde el principio he colaborado yo también con el corte porque me veía con opciones. El equipo se ha puesto a tirar a una distancia bastante alta para no echar abajo las opciones y así al final he podido rematar. Sí, el equipo trabaja siempre bien para ganar, lucha las victorias, unas veces salen bien, otras no, pero está claro que en todas las carreras estamos delante intentando ganar. No, no son muchas. Vengo de Cataluña, País Vasco, que ha tocado currar todos los días. Aquí teníamos oportunidades los 8 y no sé cuándo será la próxima, claro. Lo que nos gusta es ganar, evidentemente, pero viendo quién ha ganado Herrada, pues en teoría y seguro siempre va a ser más fuerte que yo en unos puertos como estos. Hemos aguantado ahí, les hemos tenido, pero bueno, no se ha podido alcanzarlos. En esa primera subida a Moniqueta es donde ha atacado el Movistar. Sí, han puesto un ritmo y yo sabía que no podía seguir ese ritmo, así que he optado por ir al mío con Mancebo. Les hemos cogido en la segunda pasada y iban controlando en cuanto cogiésemos a arrancar y ya pues eso, a controlarles, pero no se ha podido llegar. Hona hemen Carlos Barbero hirugarren sailkatu da, bere garaikurra jasotzen, iaz Getxoko sari nagusia irabazi zuen Euskadi Fundazioko txirrindulari ohiak, eta gaur hirugarrena izan da udaberriko sari nagusian. Bigarren tokia Salunofentzat, gaztea pozarren podiumean, eta ondoren digo da tranpaldora aurtengo ekitaldiko garailea Jose Herrada. Txapela jantzi du Movistarrekoak eta honen bestez bera izan dugu 71. ekitaldiko garailea. Beraz, podiuma Jose Herradak, Eugeni Salunofek eta Carlos Barberok osatu dute. Beraz, podiumarekin utziko zaituztegu guraldetik besterik ez, ondo izan!